FLL Mondragon Indo Basque da aurre lehiaketa bat, FLL Euskadiko aurre lehiaketa bat, eta eman digute aurten aukera bertan parte hartzeko, ikastolan bertan egin beharrean gure aurre aukeraketa hori bertan egiteko. Eta goaz 3 talderekin eta Euskadiko FLL-era 2 joango dira, 2 honenak. Mareen Lagundian ekintzailetasuna oso garrantzitsua da, helburua da ondo pasatzea, ikastia, esperientzia hartzea FLL Euskadirako. Jungian ikustera hitzaldi bat, Euskal Herriko Unibertsitateko psikologo batena, eta gero berak eman zozkun kontaktua, ESAko Europako Espazio Agentziako pareda partaideen Gemaia, eta holan haiekin behitze egin dugu. Eta guretako importantia zen bai emozioak ez bakarrik fizikoa. Orduan pentsa ginuan, beraien lanak itxeraguan, hobetu alzebela lana egiten segun ze emozio sentitzen zeben. Orduan gure ideia da realitate virtualakin eta horrekoekin bidixo batzuk edo ipintzia eta horren arabera emozio aldatzia beraien lana hobeto itxeko. Holako proiektu batean izango zen garrantzitsuena taldeko lana ondo aprobetxatzea eta bakoitzak hobetuen jakdakixen arluetan lan itxia. Eta lan hobeto banatu eta izateko efizientziagoa.